San Gomezeko irudia duzue hori. Katedralean gaude. Laizter hasiko da Intertoto Kopako bigarren kanporaketako itzuleko partidua. Aurrez aurre Athletic eta Txefere Ekomax Plus. Aipaditzagun bi taldeetako hamaikakoak. Athleticena Iñaki Lafuente atean. Atzean Gontzal, Ustaritz, Amorebieta eta Casas. Euskarrian Guerrero eta Ibon Gutierrez, hiruko lerroan De Paula, Jonan eta Javi González eta aurrean Mikel Dañobeitia. Ez du ikusmina handirik piztu beraz partidu honek. Kornerra kanpotaren alde, ondo atera du Ontxikak, Estefan Ontxikak, eta eskerrak Iñaki Lafuentek ederto erreakzionatu duen. Niarrak aldaratzea, Jonani etorri zaio. Berriro ere baloia arean, errematea Javi Gonzalezek eta gola. Athleticen gola 26. minutuan Javi Gonzalezen gola. Oso erdiratze ona Jonan Garziak egindakoa. Errematea zer esanik ez. Baloia buruz ikutu besterik ez zuen egin behar Zorrotzakoak eta edertu egin du. Bai, gauza gondo egin dituzte ez, erdirak eta ematezen arriskurik ez zaukala lehenengo, baina hor Javi González ateratzei gu eta norabidea aldatuz, da boia atean ipinik gaina atezaina ez dauka zertxore egiterik egin, ez? Ondo ikututako baloia izan da, indarrez ondo, eta bera bakarrik egin duena da, ba norabide ona eman ate bidean, eta gero bela zelaia ikutu denean baloiak atezainatzeko sinieska izan da, ez? Hor askar sartu da, eta bueno, nahi zuen gola, hor dago. Horixe da, pozik egongo da Javi González, utxe egin zuen penalti jaurtiketan joaneko partiduan, baina gaur, momentuz bere golari esker, kanporak eta berdinduta dago San Mamesen, Athleticek bat, Klusek huts. Horrelakoak dira UEFA-koak, Erne Muntean ukatera du falta, ondo Iñaki Lafuente. Deialditik kanpora geratu diren jokalariekin hitz egin dugu. Erne, Athletic erasoan, jaurti da Dañobeitia kanpora. Oraintxe bertan adierazi du lehen zatiaren amaiera Paulo Parati epaile portugaldarrak. Txaloak zurigorrientzat merezitakoak izan ere, oraingoz Athletic nagusi da markagailuan. Athletic beste itxura bat erakusten du, nagusi da eta bueno, zehoz ere egin daitekeela ikusten du jendeak. Naiz eta horrelakoetan ere hain ikusi dugun jokali horren modukoa larritan izan daitezke, baina bueno. Eberto zabaldu jokoa eskumeruntz. Aukera eta baloia langara bidali du Basile Jula. Gazkenean Jonan Garziaren erdiratzea. Oso ondo Jonan Garzia pasea Davide Paulari, area barruan sartuko da Durangarra jaurti kanpora. Athleticen aukera eta kornerra izango da. Txikarekin Ormanena egin nahi zuen Ederto Ustaritz. Mikel Dañobeitia. Aurrera doa Jonan Garzia baloiaren zain. Area barruan sartu da, handa Jonan Garzia kanpora. Eta minutuan gaude. Julen Guerrero katera du kornerra. Baloia area barruan da. Ustaritzen buruka da kanpora. Arriskuak hor dira, hala ere. Dorin el Muntean ukorain, oso ondo zabaldu du jokoa erdiratu Paninek, aukera du Ortuxe partidua berdintzeko, hor etor daiteke gola ez. Badoa zerrumaniarrak, hankak jaurti du, eta Iñaki Lafuente. Indarra ondurik gabe jaurti du, eta horrela. Duen. Kontrolatu du, Gonzal Rodríguezek. Arian, Athleticeko bi jokalari. Alboko sakea eta amaitu da norgehiagoka. Edo norgehiagoka amaitu baino esango dugu. 83. minutura heldu garela, bat eta huts eta horrek esan nahi du luzapena edukiko dugula. Ezergatik ez da, ez da resisten horri beste. Gonzalek erdiratu, Dañobeitia are hartzean, jaurti Dañobeitiak lizoain eta azkenean Turkas. Amaitu da luzapeneko lehenengo zatia, ea Klusentzat. Erdiratu, Lafuente.
zerbait sortzeko indarri dutenik, ez? Etorri gara utz bat edo baolako baloi bat. Horda Julen Guerrero jaurti egingo du ezkerrez jaurti, utxe egin du Turkasek, baina bigarrenean harrapatu du baloia. Eta amaitu da norgeiagoka Atletikek bat, Klusek utx eta etxan beharrik ez dago. Penalti jaurtiketak izango ditugu San Mamesen eta Basile Jula kapitainak. Atepean Iñaki Lafuente, txistuak Jularentzat. Ea ba, Lafuente geratzerik baduen. Jaurti Julak eta gola. Geratzeko zorian izan da Iñaki Lafuente. Hor dago Ustaritz. Ustaritzek egingo du bai. Bai. Prest. Ustaritz prest. Atepean hor duzue. Petru Turkas, jaurti Ustaritzek, baloia kanpora joan zaio, Abadiño Tarrari. Intertoton, Blajicek egingo du bigarren jaurtiketa, hortxe duzu eserbiarra, atepean Iñaki Lafuente. Jaurti Blajicek eta honek ez du txekin ez, esker bikaina dauka, gizon honek. Gontzalek egingo du Atletiken bigarren jaurtiketa. Momentuz bi eta huts, Klus nagusi, baina jaurtiketa bat gutxiago egin du Atletikek. Nahi hor ondo egonda, apoioan, apoioan zuloa balima dauka. Benge Ustaritzik estatu zaiona, ez? Jaurti eta gola! Maloia sareetara bidali du. Gol! Partidan zehar erakutzi duen teknikatik ez izango. Ez, ez. Hor da, atzelari errumaniarra. Jaurti Tomak eta baloia sareetara, erdi erditik. Bihar beteko ditu 21 urte. Bihar edo. Bihar edo Leicester, ezta? Minutu gutxi barru. Ibon Gutierrezek jaurti eta gola! Hiru eta bi! Lafuentek bat gutxienez geratu beharra dauka edo errumaniarrek bat utxegin behar dute bestela urrengo kanporaketarako Klus sailkatuko da. Laugarren penaltia jaurtuko dute Klusekoek, Adrian Anka gertu. Jaurti du eskuinez eta ederto sartu du baloia sareetara. Lau eta bi errumaniarrak aurretik, penalti bat gutxiago jaurti du Atletikek. Horda Guerrero. Jaurti Guerrero, baloia sareetara, lau eta iru. Koroianek du. Eta asmatzen baldin badu. Atletik Intertototik at geratuko da. Badoa Koroian. Atepean Iñaki Lafuente. Txistuak Koroian entzat. Jaurti eta gola. Beraz. Klus izango da Intertotoko bigarren kanporaketan. Hor da Transilvaniakoen poza. 120 minutuko lanak, 120 minutuko ahalegin gogorrak ez du ezertarako balio izan. Atletik Intertototik kanpora geratu da. Lehenengo penaltian, Atletikek jaurti duen lehenengo penaltian utxe egin du Ustaritzek. Ondoren Gontzalek, Ibon Gutierrezek eta Guerrerok sartu dituzte eurenak, baina alperrik izan da. Izan ere, Klusek bost penaltiak asmatu ditu. Jaurtitako bostak ez dute bakar bat ere utxegin. Eta horrek Atletik Intertototik at utzi du.